Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, amen. Jauna, zuekin eta zure espirituarekin. Senideok aitor ditzagun humiltasunez, gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna, erruki dakigula, jainko guztiz altsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara, amen. Egin dezagun otoitz. Jainko ahal guztidun beti erekoa, isurrezazu errukitzu gure bihotzera zure espiritua, eta emaiguzu gainezka maitasun bizia, Bizente Martiri Santuaren antzera, gorputzeko oinaze guztia garaitzeko gai izan gaitezen, zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko tarrega ibizi baita, gizaldi eta gizaldietan, amen. Deuteronomio liburutik, Moises honela mintzatu zitzaion Israel herriari, jaunak Lebiren leinua bereizi zuen, eta eginkizun hauek ezarri zizkion, jaunaren itun kutxa eramatea, jaunaren aurrean liturgi zerbitzua betetzea, eta beraren izenean herria bedeinkatzea, eta hala egiten dute gaur egun ere. Horregatik, lebitarrek ez dute ondare zatiik gainerako Israeldarrek bezala. Jauna bai dute beren ondare, jaunak zure jainkoak hitzeman dien bezala. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Erantzun salmoa, bertan dago jauna deitzen dutenengandik. Bertan dago jauna deitzen dutenengandik. Egun oro zaitut bedeinkatuko, zure izena menderen mende dut goretxiko. Bertan dago jauna, zintzoro deitzen dutenengandik. Handi da jauna guztiz goresgarri, haren handitasuna ez daiteke igarri. Bertan dago jauna deitzen dutenengandik. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Jesu Kriston Evangelioa San Markosen liburutik, aintza zuri jauna. Aldi hartan Jesus itsas bazterrera joan zen bere ikasleekin. Galileatik etorritako jendetza handiak jarraitu zion, eta berak egiten zituenak entzunik, Judea, Jerusalem eta Idumeatik, Jordanez bestaldetik eta Tiro eta Sidon aldetik ere jendetza handia bildu zitzaion. Jesusek txalupa preste edukitzeko agindu zien ikasleei, hainbeste jenderen artean zapal ez zezaten. Izan ere, asko zituen sendatuak, eta gaitzen bat zuten guztiak, gainera zetozkion ukitu nahian. Espiritu gaiztoek ikusten zutenego, haren oinetara erori eta oihuka esaten zioten, jainkoaren semea zerazu, hark ordea zorrotz agintzen zien, ez emateko ezagutzera, jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Urte liturgikoan zehar, esan genezake, santu asko ospatu daitezke. Baina santuen artean badaude maila ezberdinak ere, batez ere lau maila aipatu ditzazkegu. Gorenena, altuena, jaiburua, festaburua edo solemnidadea izango litzateke. Esan genezake oso santu gutxi daude solemnidade bezala ospatzen ditugunak. Badaude batzuk, San Pedro eta San Pablo, San Juan Bataiatzailea, eta gero leku konkretuetan bertako zaindaria, Donostin San Sebastian, edo Iruñean San Fermin, edo badaude olako santuk, esan genezake, mailarik gorenenean ospatzen ditugunak. Hiru irakurgai eginez, kredoa esanez, eta modurik solemnenean ospatzen ditugu. Beste batzuk festa bezala. Horietan aintza esaten da, baino irakurgaiak bi izaten dira eta kredorik ez dau, baino halako garrantzi berezi ematen diogu. Festa bezala esate baterako ospatzen ditugu apostoluak. 12 apostoluak ospatzen dira festa bezala. Eta beste zenbait santu ere badaude, modu hortan ospatzen direnak, batzuk esan genezake mundu guztian eta beste batzuk leku konkretuetan.
Esate baterako, Loiolako Sanminazio Gipuzkoan solemnidade bezala ospatzen da, eta Nafarroan festa bezala, hau da, modu berezian. Hirugarren maila izango litzateke oroipena, baino nahita nahiezko oroipen direnak. Eta badaude zenbait santu mundu osoan nahita nahiezko oroipen direnak. Esate baterako, aste honetan baditugu zenbait. Atzokoan Santa Ines, gaurkoan San Vicente, bihar badago San Ildefonso, etzi San Francisco Saleskoa, eta horiek dira nahita nahiez mundu osoan ospatzen diran oroipenak. Elizak modu hortan jarri izan ditulako. Esate baterako, San Francisco Xavier edo Loiolako Sanminazio mundu osoan oroipen bezala ospatzen dira. Hau da, munduko herritok latinoko katoliko guztiek ospatzen dute egun horretan oroipen bezala, hirugarren maila horretan. Eta badago laugarren maila bat, hain zuzen ere, izaten dienak oroipen libreak. Horietako batzuk agertzen dira liburu sakratutan, liturgiako liburutan, beste batzuk ez dira agertzen, oso leku konkretutan bakarra ospatuko direlako. Esate baterako, Santiburtzio ez da agertzen liburuetan, bakarra herri gutxi batzutan ospatzen delako. Baina San Sebastian munduan zehar ez da nahita nahiezko oroipena, librea da, baina agertzen da liburu santuetan. Honekin, esan nahi duen, santuek ere liturgikoki maila ezberdin eduki dezaketela, eta aste honetan, esan genezake, oso gauza berezia dela asko ditugula. Kasik egunero santuren bat ospatzen ari gera, beste zenbait astetan, egon daitezke gutxi, reforma liturgikoa saiatu da batez ere garai berezietatik, alden santurik gehienak, hauetakoak, diot, festa edo oroipen berezi bezala ospatzen direnak, behintzat kentzen garai liturgikoak modu sakonagoan ospatuan izateko. Eta gaurkoan hain zuzen ere San Vicente ospatzen ari gera. Diakonoa eta martiria. Horrek pixka gogorazten digu ere San Esteban, lehenengo martiria, berari diakonoa izan duzela. Hueskakoa zen, tradizioak dioenez, eta Valentzian hil zuten martiri. Gaurkoan eskatzen diogu berari baita ere bere bitartekaritza gure alde. Guk, momentuz behintzat, Jainkoari eskerrak ez daukagu halako persekuziorik, kanpoko persekuziorik kristau izateagatik. Baino, bai eduki ditzazkegula halako zaitasunak ikusiz, ez direla asko kristau bezala bizitu nahi dutenak, batzutan, batez ere herri txikietan igual oso jende gutxi elkartu gaitezke, eta jauna pozez beterik eskaintzen dizu gorespen opari hau. Honen bitartez, San Vicente martiriaren garaipena ospatzen dugu eta uste osoz itxarotenaren babes zorioneko izango dugula Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin eta zure espiriturekin. Gora bihotzak jaunagan dauzkagu eskerra jangoiko gure jaunari, egokida eta zuzen. Egokida bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, non nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea jauna, eta guztiz, santu jangoiko ahal guztidun beti ereko horri. Martiri santua goratzean, zu goratzen zaitugulako, eta haien martiritzako sufrimenduetan, zure indarraren egintzak miresten ditugulako. Zuk ematen duzu bihotzonez, fede gartsua, zuk sendotzen iraupenean, eta garaipena ematen hil zorian. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez horregatik, zeruko eta lurrekoek kantu berria abestuz adoratzen zaituzte, eta guk ere gero guztiekin batean beti eta beti abesten dizugu. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna, zeru lurrak beterik dauzka zure dizdirak, osana zeru goienetan.
bedinkatu da jaunaren izenean datorrena, osana zeru goienetan. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri, egitzazu bada santu ogi ardo hauek zure espiritu eixuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu, eta eskerrak emanez atitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez, hartzazue eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kaliz harturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez, hartzazue eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa, eta piztu zerala jauna, zu berriz etorri arte hau dugu hau berri ona. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskarrak emanez. Aldarean zure serbitzari onartu gaituzulako eta apalki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odol hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora, Leon gure ita santu eta gutzaiarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Era berean izan gogoan jauna pizteko itxaropenean joan diran gure senideak eta hildako guztiak ere, harritzazu zure aurpegiaren argitan. Errokizak izkigu arren guk guztiok betiko bizia irits dezagun, Jainkoaren ama Maria Virginia Dobatsuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zeitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoikoa guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospe eta intza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure nahia zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu gaur egun ontako ogia barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero. Ez gaitzazu utzi tentaldien erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik, emaiguzu pakea gure egunotan. Zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo betiko zorionaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Zura dezurregetza, zureak ospeten orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna. Zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet, nere pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna. Errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan. Amen jaunaren pakea beti zuekin eta zure espirituarekin. Emaiozue pakea elkarri. Jangoikoaren bildotsa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa, zuk entzen dezu munduko pekatua, emaiguzu pakea. Ona hemen jangoikoaren bildotsa, ona munduko pekatuak entzen duena. Zoriontsuak jaunaren maira deituak. Jauna, ni ez nahi zinor, zunere etxean sartzeko, baina santzazuiz bat eta sendatuko naiz. Egin dezagun otoituz. Hartu dugun zerutar janari honek, eman dezaigula jauna, indar espiritu horrek egin baizuen San Bizente zure zerbitzuan zintzo eta martiritzan garaile adoretsu. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin eta zure espirituarekin bedinka zaitzatela jainko guziatunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Amen.
zoazte jaunaren pakean. Eskerrak Jangoikoari. Esto también. Muy estudiado en Portugal.